Gora Gazte Arnasa eta gora elkarlana. Ikasturte hasieran egin genituen, pasatu genituen inkesta batzuk herritik gazteen artean, eta atera zen ondorioetako bat zen jendeak, gazteek zutela interesa kirolaren arloan, era doakoan euskaraz eta kalean egitekoa, eta interes hori hartuta, erabaki genuen proiektu bat aurrera eramatea herriko beste zenbait eragilerekin elkarlanean. Herriko gaztei bereziki eta parte hartu nahi duen guztiei. Lehenengo ekintza apirilak 17an izango da, gurpil gaineko eguna deituko da, bariku honetan. Hau antolatuko du La Cubierta Skate Eskolak, eta ideia da nahi duenak joatea bertara, emango da materiala bertan, eta emango dituzte bi saio ezberdin. Bigarrena maiatzak 16an izango da, berdina herriko beste eragileekin kontaktuak jarri gara, eta kirol eguna izango da. Bertan kirol klase ezberdinak emango ditugu. Crossfit, dantza... Adizkide ere egongo da eskupilota klaseak ematen. Azken ekintza izango da ekainak 13, Ganguren mendi taldearekin antolatu dugu, eta ekintza izango da mendi buelta bat Galdakotik. Aizialdi alternatiboa eskaintzen dugu, eta espero gazte guztiak hurbiltzea, super ondo pasatuko dugu, eta... Animatu parte hartzera. Bai.